euskaltel.net posta elektronikoko kontu bat nola sortu azalduko dizugu jarraian. Lehendabizi sakatu mail jartzen duen beheko ikonoa. Ondoren hautatu otra aukera, bete eremuak zure datuekin, eta sakatu siguiente. Agertzen den leioan hautatu pop, eta gero, bete servidor correo entrante eremua. Nombre de host eremuan, hautatu pop3.live.com eta sartu zure erabiltzaile izena eta pasahitza. Servidor correo saliente eremuko nombre de host datua betetzeko, hautatu smtp.live.com eta sartu erabiltzaile izena eta pasahitza. Azkenik, sakatu guardar eta mugikorra konfiguratuta geldituko da. Une horretatik aurrera, mail ikonoa sakatzen duzunean, posta elektronikoko zure kontura sartuko zara.